Kaixo, ongi etorri berri telebistara. Oraingo honetan partzonaltik egingo dugu saioa, hain zuzen ere Pilaweben estudio eta telebista estudio etatik. Gauzak egina da, etzi erreferenduma dola Katalunian independentziari buruz, eta horren arte gertatuena eta mendik aurra gertatu litekena aztertzeko, gaurkoan bi konbiatu dauzkagu, biak Barcelonan bizi diren euskaldunak. Ander Errasti, kaixo. Ongi etorri eta mila esker etortzeatik. Mila esker zuei egun. Pompeu Fabra Unibertsitateko irakaslea. Eta Martin Aramburu. Kaixo, gabon. Ongi etorria, eta mila esker etortzeatik. Eta Artur Mas, elendakari oiaren, presidente oiaren, aulkularia bere ondoan doan laniten duenez. Hala da. Ez, prozesu hau barrutik oso ondo izautzen duena, seguro eta giltzarri gara maineko jaman guzkina. Bueno, ziko gara, orain arteko ibilbidetik ez, azkeneko aste hauetan oso bizkortuta dihoa prozesua eta indarra hundi hartu du, eta zet izango mundu guziko komunikabideta, baina komunikera eskotako lehen horrian dago. Ze elementu eman dira zuen ustez, zukin esan gureiz? Ze elementu eman dira zuen ustez azkeneko urte hauetan Katalunian bizi den egoera haue, egoera ontara iristeko? Zipratuta zuk ez zenuen zentuko Katalunia duela goi urte, baina duela goi urte, erok zautzen dugun ze egoera zuen Katalunian, independentzia zaletasunak zet neurri soziologikoa zeukan. Zuen ustez ze elementu eman dira hori gertatzeko? Tira, nik lehenik eta bain azpimarratuko nukeena gizarte katalanak duen aniztasun hori nolabait ez den galdu ez prozesu aurretik ez prozesu ondoren, eta aniztasun hori mantenduen neurri berean, gizarteak nolabait erakundeen gandik espero zezakeen euren behar, nahi eta preferentzien erantzuna ikusi dute nolabait estatuaren marko honetan, ba, ezin izan dudela gauzatu, eta estatutaren inguruan egontzen eztabaida oso sakona izan zen, alderdien artean ere ez zegoen konsenso handirik, baina hala ere lortu zuten nolabait bideratzea estatusaren erreforma. Gero estatuak horri eman zion erantzuna ikusita, nik esango nukeena gizarte zibilak nolabait ikusi duela euren beharren bideratze hori blokeatua, eta orduan beste irten bideren baten bila hasi dira eskaeran, eta eskaera horri erakundeek ongi hobeto edo okerro erantzuna baten saiatu dira eta saiatzen ari dira. Nik hor jarriko nuke fokua, ez nola gizarte oso dinamizatu batek eta mobilizatu batek independentzia, ba, nolabait tresna bezala, lehentasun bezala ez zuen gizarte batek nola ikusi duen euren beharrei erantzuna eman ahal izateko, ba, egungo estatuak ematen dien marku honetan irtenbide bakarra hori zela, edo behintzat horretara bultzatzea estatuak nolabait bere jarrera eraldatu zezan. Hori ikusi da ez zela posible eta gauden tokian gaude. Martin, zeitzu dira zuretzat, mugarren hau bai. Azkareko urte horretan? Ez ni Anderrek esan duenak inera bat aduz nago. Nik usteet estatutuak edo estatuto saiakera izan zela esan dezagun politikoki nolabait ere hemengo jende askori irakutsi zion errealitate bat, ez? Paren jarri zion errealitate bat, eta errealitate hori izan estatu bat nun azkenen bere arauak onartzen diren eta bere zelejokoa onartzen den eta hortik kanpo ezin da jolastu. Eta hori jende askok ikusi zuen, ordura arte independentista zenak, baina etzena ere jende askok ikusi zuen hori, ez? Baina ez bakarrik ondorio politikoa, nik uste dut estatutoren prozesuak izan zuela ondorio bat oso sakona, oso ondorio soziologiko sakona Katalunian. Eta izan zen, Espainian zehar katalanen kontra piztu zen iritzi pila, PPek ze jarri izan zuen Kataluniarekiko, PPek bakarrik ez baizik eta gero PSOEko hainbat personak ere nola iritzi horri bere egin zuten eta horren joku hortan ere sartu ziren. Eta nik uste dut, 2010-eko estatutuaren porrotak erakutsi zio la jende askori politiko kitzego laukerarik Espainiarekin herri honek ustez merezi duen enkaje hori topatzeko, baina batez ere jende askorengan iriki zituen begiak esanez ez gaituzte nahi, ez gaituzte onartzen eta ez gaituzte ulertzen. Eta beraz, ez baldin bagaituzte ulertzen eta ez gaituzte nahi eta politikoki mugatuta gaude ze alternatiba dago independentzia baino. Txip aldaketa mental hori jendezko egintzun Katalunian. Ze elemento eman da hori txip aldaketa hori batera izateko? Entzuten ari gara horrendik, bueltatu zeizki kontra Puyolena, Nobla, Castellano, Ura, gelditu daz, et katalan askoren memorian adirazteko ez gaituzte nahi, ireintzen gaituzte, ez gaituzte maite, ez gaituzte estimatzen.
Hori zen, hori bai. Eta gero eskoletako inmersio prozesuaren kontrako eramandako prozesoak eta bai, eta esatet bai, politikoki konstantek izan dira PP-ren partetik, eta ez bakarrik PP-ren partetik, bai, eta sozialisten partetik ere bai, Kataluniaren autogobernuaren inguruan batez ere, zeinu kultural zen politikoak oinarri bezala jotzen jo daitezkenak hoien inguruan egon diren erasoak, ez, eta bentzat hemen egondan eraso percepzio hori, ez. Bert personaje bat oso maitatu izan zen hemen Katalunian bere ekinbide politiko guztien zehar, eta baina azkenen ere batez ere izan zen arlo askotan nabaritu izan da hori, kirolitik hasi, Endesa arlo ekonomikoan, zenbat arlo ekonomikoko bozera mailak ere esaten zuten, zerratik jasotzen dugu tratu hau, beste batzuk jasotzen ez dutenean, zerratik Andaluzian posible zena estatutuan jasotzea, zerratik etzen posible Katalunian, zerratik eten dira sinadura gure kontra, bazirudien zigoratzela estatutuaren edukia, bezik eta estatutuaren jatorria, eta jatorria izan Katalunia. Eta beraz, horrek adibide asko erakutsi ditu 2010-ean eta guzti hori areagotu egin da gainera. Kataluniak bide bat ekiten duenean, ba, kontrako erantzuna pizten da Madrilen edo Espainian, eta horrek dinamiko hori areagotu egiten du. Hau da, bi herrien arteko elkartze bat gertatu beharrean, gertu eta gehiago aldendu izan dira. 2010-ko data seguratxoa jartzen da, autonomi estatutoren murrezketa torrezela konstituzioaren bidetik, hor badao, 2010-ko uztailaren 10-ko manifestazio bat. Deitra decidir, esaten zuen, una nazio lako zenbatez. Enbaten zuen, bazela manifestazioa deituta zegoena retallada edo hoien aurka, konstituzionalak, Espainia konstituzionalak estatutuaren indako murrezketen aurka, eta bihurtu zen, espontaneak ez dakit, independentziaren aldeko manifestazio ikaragarri bat, nibeti zatu dut horretan, Artur Mas sartu zela Majestik hotelera, manifestazio horretik kafe hartzera, ala sartu zelako, eta bere jendearekin topo itera, sartu zelako Majestikera, eta atatzen Majestiketik Artur Masek usten zuen, milaka milaka non independentzia eskatzen desan zuen. Erria baldatu da ni kafea, kafe bat hartu da bitartean. Erria baldatu da, beti zate borometan, ze botatu dio kamareroak azukren. Betzera izortu nire Urkullu kintzula Artur Masekin batera manifestazioaren ibilbidea. Horren garrantzitsua, eta zulein egatzu zu, herritarren indartzez, baina herritarren atzean alderdi politikoak ere badu, debado astoktan esaten da herritarrak daukate liderazgoa, herritarrak daukate indarra, herritarrak daude gizarte dijoa alderdi politiko eta erakundeen aurretik, horren besteko daula edo konbeni da esatea herritarrak. Nik faktore bat sartuko nuke tartean, oraindik aipatu ez duguna eta nolabait ere krisi ekonomikoak sortu zuen egoera hori eta nolabait gizarte mailan 15M-ek emantzuen erantzuna edo erantzun saiakera hura Katalunian hor ere gauzatu zena hemen beste, nola esan genezake, eremu instituzional bat bazegoela eta beraz hemengo hiritarrek hemengo erakundei lehentasunez eskatzen zietela euren beharrei erantzuna ematea krisi egoera honetan. Bitartean, estatu osoan ikusten zen plazetan agertzen ziren gazteek euren erreferentea zela estatua, Madrid, hemen ez, hemen euren nolabait fokua zegoen generalitatean eta ikusi ziren hemen egon ziren protestak generalitatea inguratu zuten eta bar, parlamentua inguratu zuten eta bar. Hau da, nolabait ikusi zen argi eta garbi gizarteak nolabait oso argi zuela eta hau lehenagotik antzetorren estatutaren reformaren aurretikan ere gizarteak oso argi zuela estatuko parte izan edo ez euren eremu instituzionala lehen mailako eremu instituzionala katalana zela. Eta beraz ikusi zutenean krisiaren aurrean estatuak erantzunik ematen ez duela edo euren nahiko luketen erantzuna ematen ez dutela, nik uste horrek ere faktore gehigarri bat egin zuela, ez? Eta zentzu horretan galdetzen esaten denean nolabait erakundeak gizarteari kasu egiten ari diren edo ez, hori simplifikazio bat izango litzateke, izan ere alderdi politikoek euren estrategiak dituzte, euren lehentasunak, eta saiatzen dira ere, inkluso logika elektoraletan, ba, bilatzen euren onura zein den, azkenean alderdi baten funtsean dago, bere biziraupena eta bere proiektuaren biziraupena. Baina hori hala izan da ere, nik uste badagoela ere, eta hau ezin da daztu, gizarte katalanean, Euskadin auzolan deitzen dioguna, hemen kooperatibismo mugimendu hori eta ideologikoki oso zabala dena, eta xarxa esaten dioten horri, sare hori nik uste badagoela ere, eta hor ANPA eta halako erakundeek gurasoen ordezkaritzak, eta ikusten dituzu nola joan diren posizionatzen independentziaren alde, eta horrek bai ematen dizu nolabait neurtu daitekeen presio talde baten irudia, ez?
oso gizarte antolatua da, Katalana historikoki, azkeneko... Bai, bera bat, erabat antolatua. Federazioak daude eta daude... Bai, eta nik uste dut Euskal Herriarekiko aldea nagusi bat badagoela. Normalean, historikoki Euskal Herrian, elkarte guetako asko, lantalde guetako asko, eragile sozial askok, sorrera daukate alderdi politikoetan, edo mugimendu politikoetan esan dezagun ez. Hemen ez, hemen ez. Hemen hezkuntza arlotik hasi edo dantza arloa edo zein, kastellez edo sardanista gila edo el mugimendu asko dago eta gieda, zentzu hortan, prozesuak une askotan alderdi politikoak bai harritu zituela. Eta bai eragin zituela eta bai bultzatu zituela. Nik uste dut, eta adibide garbina daukagu, nolabet ere azaroko konsulta gintzenean, politikoki haustura zegoen alderren artean. Ez zegoen, zubiak hautsita zauden, KUP zauken bere estrategia, Eskerra bere estrategia zauken, eta ordunko bergentzen zena bere estrategia zauken. Momentu hartan, asambleak eta gomionek indako lana langabe, konsulta horietzen egingo. Zer bereik izan ziren apur bat hori lotu zutenak, eta behartu ere bai behartu zuten. Behartu zelantzera gabe. Eta mobilizazio guztietan, lehen epatu dugu manifestazioa. Gero manifestazio eta gero goratu hasi zirela herri konsultak, Arriz Demun eta barrekoak. Horrek ez zuen izan aldarri politikoen provokazio bat, jende izan zen, antolatuta edo antolatu gabe herri askoten, horren beharra zukena nolabetere espresatzeko bere nahia eta bozkatzeko, eta hortik etorri zen mugimendu osoa eta alderdiak gero etorri ziren. Baina nik esango nuke egia dela prozesu hau gizarte gabe eta gizartaren sare edo sare hori gabe ezinezkoa litzatekeela eta etziko referentuma alderdien esku balego ezinezko izango zen. Gainera, guatzen ez, hain dezenen aurreko urtetan, tonua ere, aginte tonu bat zegoetan ez, guatzen ez, Katalunia plazako bitin baten esatzen, eta nahi dugu jakin galderaren, eta data ere bai nahi dugu jakin. Presidenten, posi las urnes, izan zen, esaldi famatu da forka denean. Tartara nio, nik behin entzun nion Donostian, Consell Nacional de la Transizioko kide batei, amasei, amazazpizero, itako batek izan zuen, ba, izan zuen momentu batean afarien, bueno, ba, presentatu ez ez, horre bestak indu nahi balin botez, baina egia da sekulako indarra dela ez, ANC-ek hartu zuen, ANC-ek sortu zen, ANC-ek aurretik egon dira saio asko Katalunian antzeko zezer sortzeko, eta ezin sortu zen behin San Jordi, Palau San Jordi, da hori... Asamblea, gero, omion ere, asko zezarago izanik, bere funtzio kulturala zen. Omion ere sartu zen? Ez pentsa, aldaketa, hau da, omioneko batzordean, badago momentu bat klabean, nun independentzien aldeko jendea nagusitasun hartzen du, eta horra aldatzen da diskurso bat zeharo, eta bihurtzen da, edo erabakitzen dute, omion izan behar dela gile bat aktiboa independentzien alde. Momentu hori ematen da nora bete paraleloa, Arriz Demun muntzeko konsulta portezo guztia hasten denean, eta asamblea gorpuztu egiten denean, guzti hori pare egiten da. Gero ere, onartu behar dugu, nora bete alderdi politikoak atzeti jundirela, baina lagundu indetela. Ez dira oztopo izan. Eta hori onartu bartzaie, ez gala hori askotan, portezagoetan ikusten den, bekoikeria, alderdien arteko burrukak eta horrek den oztopatzen du, eta horreta bar, beti egotenean susmoiek, asambleko burua zen alderdikoa den, eta baldin bada alderdontakoan izan parte hartuko, eta guztu ere ez dugu ikusi ez. Eta instituzionalki ere nolabait ere ondo lagundu da, portezago guztu enten. Zuk esaten zenuen, Consell Assessor Transizio Nacional, hori instituzionalki sortu zen, erabaki politiko gontzelako, eta horrekin dako txosten guztik eta argudio guztik oso ondotorri ziren martxan zegoen gizarte bati argudioak emateko. Eta beraz hor bai egon da, parte guztetatik nolabiteko lan amankomun bat eta sinkronizazio bat bikaina. Ia da gainera, alderdi bete dukete joera bat esateko botan, nien mendik nolatako nahi zen ez? Zalbado betik aldera, erretarra zeurazkin egotena, gure herria nolatatzen den, eta alderdiak logikoare bada, neurin alderdi derako eta hauteskunde eta aurkezen derako, baukate ohitura eta galdetzeko. Eta guzti horien ondoren, nirena gelditzuko nizan. Eta maten du, zulen esan duzen bide horti horretatik, alderdin eskubale bakarrik igualetzen atarako, jeloskeria eta elkar markatze horregatik. Eta gizartearen eskubale bada... Oztopo izan ez direlaren erakusgarri nabarmenena izango litzateke, ikusi irenean ustelkeria kasuak, edo ustezko ustelkeria kasuak komunikabidetan eta bar, alderdiek hori euren papera defendatzearen, euren lehentasunak maiganean jarri beharrean, nolabait perfila jaitsi dutela, eta utzi dietela bide gehiago beste gizarte zibileko ordezkariei, gero egoera nolabait normaldu denean, berri izartu dute, baina nik uste oreka hori mantendua izanak, bai eman diola prozesari nolabaiteko sustengoa ez, bestela erakunderi gabe edo alderdiri gabe, nik ezinezkotzat joko nuke, beti ere esan da, gizarte zibilaren papera ezinbesteko izan dena. Eta gero, ikuspegi soziologiko batetik, hizkuntzaren indarra
eta hizkuntzaren transbertsaltasuna, transbertsalizateak asko laundu du, asko arraztu du jardun katalanista batetik, beti katalanezitzein, da hortik salto politiko bat esan. Esanet, esparru katalan iztun aldetik, ez da gero kulturan duzu aldetik. Nire itziz... Hori independentzia bihurtzean, konsumo... Nire itziz horrengoan ez, eta nik uste dut, saietuko nahi esplikatzen, baino, katalan, azken finean, gaur egun bizi dugun independentismoaren mugimendu da, katalanismoa errotik aldatu delako. Historikoak izagutu dugun katalanismo paktista, Prat de la Riba sortutako famatura, nola baitere Espainiarekin, batekin eta engajatzaren katalanismo hori, oinarri kultural oso senduekin, hori aldatu egiten da, eta katalanismo hori bilakatzen da independentismo baten. Gaur egun katalanismo paktista esan dezagun, ia hilik dago herri honetan ez. Eta zentzu hortan, horrek ere ematen du ditzera, katalanismoak uzten ditu nolabete hizkuntzak eta kulturak bertzituen ba, exigentzi eta aldarrikapen eta babes hoien aldarrikapena eta pasatzen da beste plano politiko batera ez. Eta horrek zon dori dauke kalean. Ba oso ondorio kuriosoak eta harrigarriak. Eta hemen urte batzuk dara magunak pixkat ikusi ditugunak ez. Horren dalogoi urte zinezkoa zen ikustea erdaldun bat independentzia defendatzen. Gaur egun normala da. Elkarte bat daukate, ez? Elkarte bat daukate, baina eta gaur egun normala da. Eta gaur egun ez dator bat katalana hitz egitea eta independentzia izatea edo erderaz hitz egitea eta unionista izatea. Gaur egun hori puskatu egin da eta zer esanik ez, hau da, herri honen erdia baldin badago nola baitere independentziaren alde, horrek ez dauke bere traslazio linguistikoa ez da gutxi gurik ere. Bai, eta hor, azkenean nik usteet gainditu beharko litzatekena da estatuko komunikabideek egiten saiatzen diren framing hori, ez? Nolabait oraindik ere honi kutsu identitario bat edo nolabait gatazka identitario bat izango balitz bezala aztertzea, ze berak ondo zioen antzera datuek erakusten dute hori ez dela horrela eta datuetaz gain joaten baldin bazara edozein manifestaldira ikusiko duzu nola ospitalet, Kurneia, Badalona, Bartzelona inguruko jendea datorren gaztelera zizketan euren arbasoak edo inkluso euren beraie berak Andaluziatik etorritakoak eta bar eta inungo arazori gabe independentzia aldarrikatzen eta horregatik nik nolabait lotzen dut hasieran nionari, ez? Argi geratu dela nazioa ez dagoela proiektuaren aurrean, baizik eta nazioa dela tresna bat jendearen nahiak, beharrak eta aspirazioak gauzatu alizateko. Eta nik uste txip aldaketa horrek seguraski bere garaian mugimendu nazionalista katalanak zuen diskursoarekin bat ez datorrena edo behintzat mugimenduak zeuzkan hainbat erakusgarrirekin esate baterako Marta Ferrusolak egiten zituen hainbat adierazpen nik uste egungo independentistek horren aurka agertuko liratekeela. Nik uste aldaketa hori oso esanguratsua dela. Azkeneko, generalitatean azkeneko inkestatan, opinio edo zentrotan, eguneko hogeia bakarri zen, ze arrazoi endiko engatik independientzia zale. Bai, bai, hala da. Bai, aldaketa... Zaski horrein dela, hogeita marrute izango zen, eguneko laroi izango zen. Bai, independentismo hor duen eguneko amabuz, amasei, mezortzi iraldu ziteken, Eskerra Republikanak eta beste alderri txikago batzuk zaukaten islada politikoa zen hori ez azken pinean. Berak esan duena oso garrantzitsua da, ulertzeko ere, zen punturaino baliagarri izan den, eta nola egitu den hainbeste jende independentziaren defentsara ez. Entzun zen, nazioa tresna bezala jotzeak. Horrez ez suportatzen du. Zerbait, kasu honetan nazioa tresna bezala jotzen baldin bada, inbarte esfortzu oso handi bat tresna hori justifikatzeko. Eta eukin zakezun tresna bertan bera usteko balioan. Zer esan edo horrek. Herri honetan, esfortzu oso handi egin da, maila intelektualetik, unibertsitateetik, eragile, akademiko asko, esfortzu oso handi egin dute, justifikazioak eta arrazoiak mahai gainean jartzeko, datuekin. Arrazki bat eskentzeko, eta arrazki hori zen punturaino den galdegarri Kataluniarentzat, eta beraz soluzioa zein izan daiteke. Eta hori ikusi dugu arlo guztietan egin diren lan onak defendatu zergatik Katalunia egon daiteke hobeto independentzia marko baten. Eta hori azken finean, jende askorengan oso baliagarri izan da, behingoz sinisteko prozesuan. Eta sinisteko independentzian ez helburu bat bezala, baizik eta tresna bat bezala zertarako, ba, izan ditzazketen abantaila guzti hauek lortu alizateko tresna hori delako. Beste puntu bat egin dezagun denboran aurrera, daukat interesa zuekin ezartzeko alderri sozialistaren egoera, gainbera eta gero, bueno, garaibaten errefente ziren buruzagi asko jauz daude alderdian, daude, bueno, Erraz Maragal dao, Buruzelan Europarlamentari, komi da orain eskerraren bidetik edo osasun, zera, konseinez, zelburua, nola ikusten zuen alderri sozialistaren gainbera, eta gero,
egoera, ze arazo dauzkan, alternatiba, eta bil, deklarazio, eta Granadakoa, eta Barcelonakoa, eta takit urrengo nengo izan, bai, baina, bai, noen guztien zuen bizkat, gari baten indarra handia zeukan alternatiba bat. Espainiako alderdi sozialistan barruan ere indarra zeukan, Andaluzian ondoren edo. Izatez 2008an unia bizitzea turri nintzenen, alderri sozialista zegoen diputazio guztietan, Generalitatean eta Bartzelonako udaletxean. Eta orain, zegoen joan. Euske herri batzuk, udaletxe batzuk horrein mantentzen ditu, baina aldaketa izan da, izugarria ez. Zerratia, bazkenen bere iskursua sinesgarri puntu bat batzuken bere hauteslegoaren zat, eta sinesgarritasun puntu eri galdu zuen 2010an. Azken finean, Katalunianko sozialismoaren apostu handi izan zen Espainian sozialismo zegoenean, eta horrek ustez, suposatuko zuelako, ba, hemengo sozialisten aldarrikapenak asetuko zirela nola betere estatutu berri batekin. Gozteri bertan bera gertzen denean, eta ikusten denean nori ezinezkoa dela, alderri sozialista tematu da diskurso berdinarekin. Nola betere, adostasuna lortu behar da Madrilekin eta gure lekua topatuko dugu. Tematu diskursoan ondo dago tematzea, baina gizarteak ikusten duen diskursoa ez dela sinesgarria, sostengoak galtzen zuaz, eta azkenean ba, gaur egun dauden egoerara heltzen dira. Itxaropena, zoritxarrez gutxi dago zeren tematu egin dira diskursoan, eta horrendik ere mantentzen dute engaje federal bat adostasun bat Madrilekin, eta horrek exigitzen du bestaldean batean bat izan behar hori egin hori posible egiteko. Eta ziurrenik bere nahi lukete alderri sozialista izatea beste maiko bikote hori, baina gara egun nahiko ikusten da perspektibu hori. Ezeko brometan, marabaltzela bakarra sinisten zuen plurien nazionaltasun konzeptu hartu hartzen. Nola ikusten zu? Zu, gazteagotik ezautzen zu? Bai, nik garai berdinean iritsi nintzen onera, eta bilakaera elektoralki hori izan da, baina diskurso aldetik anaztertuta ere, nik usteet geroz eta gehiago kostatzen ari zaiela euren diskursoari eustea, ze azkenean eure kontra jartzen zituzten nolabait nazio gintza eta gizartearen beharren asetzea, hori ikusi da nolabait bateratu egin dela, eta beraz euren diskursoan mantendu nahi direnean, azkenean eusten diote Madriden lortu daiteken adostasun bati, baina onera atozenean alderri sozialistaren estatuko buruzagiak oso agerian geratzen da, daukaten diskursoa ez datorrela bat, hemen gizarteak eta inaiz gizarte ezkertiarrak daukan logikarekin. Eta beraz, nik uste askorentzako, Nuria Parlonentzako adibidez, nik argi eta garbi esango nuke ez dela erosoa, egoera ez da inolaz ere erosoa, berak diskurso aldetikan alderdiari leialtasuna mantendu arren, eta zentzu horretan diferentzia askorik ez egon arren, baina nik uste konbikzio aldetikan hor ez dela bat ere eroso egon beharko, ze azkenean posizionatzen dira Ciudadanosen eta Alderdi Popularraren diskurso berean, eta diskurso baino gehiago erabaki beretan. Zene, azkenean, parlamentuak eskatzen duenean sortu talde bat erreferendumaren inguruan eztabaida egiteko, eta hau, auzitegi konstituzionalean eramaten dutenean, eta ikustea Mikel Iseta-an paperarekin eramaten. Ba, nolabait gizartearentzako hori da esatea guk alderdi sozialista tresna bat berzela geneukan, nolabait gu adosetzen duen politika batzuen aurka joateko, eta orain ikusten ari gara, alderdi sozialista posizionatzen ari dara politika horiek beraiek defendatzen dituztenekin. Beraz, ez digute guri ordezkaten. Alde, Azoretako argazi izan zen Aznarrentzat, izan liteke konstituzioako atariko argazioari izetaren txat, ez? Zalantzera gabe. Ze, gainera PSC pentsatu behar dugu gozabat. PSC-ren balioaren elementu funtsezkoetako bat izan da Madrilen eragiteko almena. Hau da, diskursoz aparte eta bere ezkerreko konnotazioak eta guzti horiez aparte, baina PSC-ren balioa zan entzuten Madrilen eraginkor politika egiteko tresna bezala. Hau da, nola betere bertan zeuden erabakiak Katalunian alde bideratzeko almen hori. Hori galtzen duenean, bere balio politiko garrantzitsuena hainbat jenderentzat galdu egiten du. Eta ondorioz, ba, ezako solidadea balio hori suposatzen edo baliori ikusten zuten hainbat jende ez diotenen onartzen eragiteko almen hori, ikusten dute eragiteko almen hori dela beste zerbait saiatzea, eta beste zerbait saiatze hori da askotan ba independentzien aldeko diskurso bat egitea. Eta nik gehiago esango nuke, alderdi sozialistak ordezkatzen zuen edo erakusten zuen nolabait transversalidade identitario hori, ez? Nolabait katalanista izan euren helburua frogatzea zen, katalanista izan zitekela eta aldi berean estatuan sinestu eta nolabait lehentasuna ematea hiritarren eskubide, behar eta barrei, baina ikusi denean estatuaren barnean mantentzea hori horrekin talkan sartzen dela,
alderdi sozialistak hartu duen erabakia, ba, o alderdi sozialistak katalanak hartu duen erabakia izan da, ba, estatuarekiko leialtasuna mantentzea, hiritarrekiko leialtasuna mantentzea beharrean. Egin dezagun erra, aurrera gaur estirala da, bihar da gogoeta una, uste neko gogoeta indela Katalonia. Urte hauetan. Nik uste gogoetak beste zentzuta zentzuko dien, hau da, antolakuntza aldetik nola egin, nola ez. Ez uste gogoetarako ja behar hundik idonik. Katalonian eta bakoitza jakin gula, jaz, bueno, espalditik, eta gite Espainiako gobernoren azken astauteko jarrera zurezki aldatu ditu, hemen gogo jokabide batzuk ez. Lehen zatu dara, Espainiak erakutsi indarra eta hasi da disparatzen artilleria judizialekin, artilleria politikoarekin, artilleria mediatikoarekin, artilleria polizialekin, diplomatikoarekin. Espero zenuten horren goiz, zateko oso emblematiko izan da, ekonomia zaileko, ogasun zaileko, Junkerasen gertuko kolabartzaileen kontrako operazio polizial eta judizial hori, horren ondoren eman zen jende andana hura, jendetza hura, erakundeak babesten. Harrapatzu zuen ustekabean, holako espero zenituen eraso hauek zuen laborategian, ideal laborategian, Martin, bai. Aurkulari lan eta molima zabiltza besatzen. Bai, baina gainera pentsatu, nire nolabeteren nire jefea berau bai pereatu zuela personalki aspalditik nolabete estatuaren represio judizial hori ez, eta... Espero zenuten urriaren baten aurretik hori gertatzea, edo urriaren bai, ondoren gertatzea. Zein urriera nio zenekien, baina bai gertatuko zala. Hau da, no, nik uste dut, horren akaso gai sakon batez hartuko dela gara ez, baina nik uste dut Rajoyren estrategia momentu guzti honetan, edo PPren, PPek duzke pentsatzaileen estrategiaren gakoa izan dela, nolabait ere espez zuten edo Kataluniako osasun politikoa puskotuko zen, edo Katalana nekatuko zinen. Eta beraz, ez da referenduma egingo zeren nekatuko dira. Nolabait ere hori ikusi dutenen data hurbildu ala posible zela, hori gertatzea, orduan bai aktibatu zituztela nola beter hori ikideko artilleria guztia, ez? Zer berentzako oso momentu komplikatu izan daiteke. Oso momentu komplikatu izan daiteke baldin eta referenduma ondo egiten baldin badugu. Eta nola beter hori ekidin kostala koste egin bartzuen PPek eta Rajoyk. Ezin dute ikusi gandean hemen arrakasta. Eta zentzu hortan, normala zen, pentsatzea, edo zer gauza seriatuko zirela eta edo zer persona ikutuko zutela, ez? Nei harritu ninduen asko, jenderen erantzun asko ez, porque niri personalki askotan harritu naute Katalanak erantzunen. Urte guzti hauetan, benetan urte zurte harritu naute, ze kapazitate. Erantzun ondiak izan dira. Erantzun ondiak eta zein punturaino transversalak eta ze temati diren gainera, ze ez dira bi ordu goten, hola, zurtzi egon behar balin badira, zurtzi daude. Benetan dira, hortako herri bat oso konstantea. Bai harritu ninduen nazioartean izan zuen isla da. Eta hor nola betere Kataloniaren independentismoak nola irabazi zuen kontakizunaren beralde jarri zuen. Bihurtu zuen legalidade bai edo legalidade ez, demokrazia bai edo demokrazia ez debate batean. Eta debate hori oso nola Kataloniaren zat, baina oso txarra da Rajoyren zat. Eta niri horrek asko harritu ninduen zer antzun eta batez eren azuartean ze irakurketa jentzuten. Bai, nik esango nukena. Espero zenuen, egon zitekla horren beste jende. Ez deialdi bat lehen hautik indadona, eta momentu horretan bertan sortzen den, saretan sortzen den deialdi bateko horren beste jende biltzea. Bai, nik azkenean, denbora guztien aipatzen ari garen arira, nik usteet azkenean gizarte zibilak ulertu zuela momentu horretan erakundeak ari zirela euren reibindikazioa aldarrikapena bideratzen, eta beraz erakunde horiei ataket egiten bat inbazieten, atakea beraia izela, eta beraz ez da harritzekoa jendeak kalera atera izana segituan, eta kalean geratu izana, eta kalean gauero kazerroladak egitea, eta unibertsitatea hartu izana, eta azkenean niretzako erakusgarriena izan zen, unibertsitate guztietako errektorek aho batez esan izana horrela ez. Hau da, nolabait unibertsitateko erakundeak, eta unibertsitateko eztabaidak ezagutzen ditut, posturak ez dira oso argiak izan, eta nahiko prudente izaten saiatu izan dira bide guzti honetan, eta momentu horretan, atera zirenean, esan adetan da, kalera jendea atera izanak ez ninduen hainbeste harritu, gehiago harritu ninduen, hainbat eta hainbat erakundek horri ez esan izana, horrela, ez. Eta nik uste hori izan zela, nolabait, lehenu aipatzen genuen xarxa horren erakusgarria, ez, zenbat eta zenbat aktore atera ziren esatera, horrela, ez. Eta horren beste jendea atera izanak, behartu du Rajoyk igual, Rajoyren gobernu taldea, pensatuta zeugaten estrategia bat igual
ez etesat aldatza baino frenatzea, zet igual eukizitzaketen hori bezalako kolpe gehiago beldurraren estrategia hortan. Nik uste ez dutela neurtu. Igual kontrabultatu zaile jendearen... Iraiaren eta seian gertatu zenak diskurso aldetik, eta beti ere pentsatuz estatutikan honi egiten zaion irakurketa zein den, diskurso aldetik berai iruditu zaien irabazi degula. Baina ikusi zutenean, generalitatekoek aurrera jarraitzez dutela, eta sei eta zazpian hartu ziren erabakiak, benetan aurrera zihoaztela, ba, ez da git ikara egintu egin ziren, edo izan zen nolabait reakzio oso maskulino bat esatea ez da egingo, nik ara dio dalako, eta hasi ziren erabakiak hartzen, ala, nire ustez, ala braba. Eta ez duten bat eren eurtu, ze azkenean euren kontra itzuri da guztiz. Atera behar izan zuen, presorok atuman behar izan zuen, improvisatuta zeurezki, bai. Zuk aipatu zuen nazioarteko irakurketa hori neutralizatzen. Bai, ikuste, Rajoyrentzat eta Peperentzat oso komplikatu zela ikustea txezuriaren prentxorrekoan ze galdera zeuden, ikustea komisioak, Europako batzordeak, kogeminututan zehar, ben eta berriz, espainolak ez ziren kazetari erantzun beharra gai horrien inguruan, horrek Rajoy beti nahi nola betere deskalifikatu du prozesu guztu esan ez barne prozesua da eta gutxi ongo baten prozesua. Zoritxarrez behar entzatez da barne prozesu bat. Eta ez bakarriko hori, baizik, nola betere nazioartean lortu den elkartasun ikusiko dugu zein puntura nio den erreala gero, eh? Baina lortu den bentsat diskursoan elkartasun hori, da gainera, insistitzen dut, demokrazia eta eskubide zibilin inguruko planteamendu batean. Eta hortan, estatu bat borroka dialektiko hori galtzea oso komplikatua da. Horre estrategi bat emanda ez, zenbait, lortu da nazioarteko foro horietan eta nazioarteko kantzileri horietan eta nazioarteko komunikabideen ez hitzeitea independentzia bai ez independentzia ez, eta oso ondo erabilida estrategikoak egiten diskurso aldaketan ez ezagunitzen hortaz, aukera eman digute aldatzeko eta itzen dezagun orain asko oinarrizkoa gauden konzeptu bat ez, demokrazia. Hori da. Uste torre hor egon dela estrategia. Erabakitzeko eskubidea, izatez guztia hon bere jaiotza doken nola bete dreta desegide planteamendu famatu hortan ez. Eta gire da talen zuke aipaten zenuen, aste honetan ze... Aste honek zenbat, eta horreko asteak zenbat independentista gehiago lortu ditu, ez dakit, baina botu maile gehiago asko bai. Eta nola baita ere agian horietako batzuk bozkatuko dute bai, edo ez, ikusuko dugu. Baina batek baino gehiago ikusten zuen apur bat kanpotik, prozesu guzti hau edutzu, batek morunatarik parte hartzeko, eta Espainiaren antzuen ikusita ez bakarri jun baizik eta gainera gogotsu jungo dira bozkatzea. Hori konstante bada gainera, ez? Jente asko hori intzun dizuet, esaten, izautzen ditut, nik boto emateko asmoa ez zaukatenak, eta orain batzuk pasa dira independentzia baiezko mateari, anmateari anio, beste atzuk gelditu dira parte hartzarekin, baina bada fenomenoak. Bai, nik esango nuke, eta ez dakit honetan adoso ongo zaren, barrutiko horiek gehiago zagutzen dituzunez, irailaren 27ko hauteskundeen ondoren hasi zen estrategia hura, nolabait, aurtengo irailaren 6ko eta 7ko erabakietan gauzatu zen, eta bazirudien estrategia horrek ez zuela lortuko nahi adina gehiengo bat gizarte katalanean. Baina independentistek edo Junts pel Sik eta CUPek zeukaten diskursoa zen, honek, erabaki honek eramango gaitu estatuaren nolabait ahultasuna plazaratzea edo aireratzera, eta hala izan da. Hala da, erabat hauz nago, eta nik uste horrek badukela arrazki bat oso grafikoa ez, nik uste Junts pel Sik eta pixkate bai ezkoren alde egun gari nolabait ere beti ikusi dugu gakoa zela Katalunia Sik Espot horrezkatzen duen Beti euneko goita marrori ez, berreskuratzea edo? Bai, edo nolabait ere beti kalkulatzen genuen ez, bueno, Junts pel Sik eta CUP euneko berroita lagoan gara, hori frogatuta dago, azarako behatzean berdinak izan ginen eta horrekin ez gara altzen, behar da beste euneko 15 bat bota ezagun, eta hori dagoen zuten Katalunia Sik Espoten hautez legoan ez. Eta orduan nolabait ere politikoki Junts pel Sik eta CUPek saiatu balen bedea azken hauteskundetik nolabait ere mundu lirek hartzen, berein porrota, zeren ni ados nago zurekin ez zuten oso ondo lortu zuen Rajoy bi astetan. Eta mesedo hori bai indiola independentismo hori Rajoyk. Ze bi aste hauek gabe, guk egiten genituen kalkuluetan adibidez, oso zai ikusten genuen euroko 50-en parte hartzea. Eta hori jotzen genuen, eta diskursotan gogoratu hori jotzen zela. Bai. Eta zerratik dauka azkeneko zeok euroko 77ko partizipazioa, nola malezak azkeneko... Tendentaten azkareko inkestak bat ezen partipazio bat, eguneko? Bat, planteamendu ezkorrena... Bat, maigainen planteamendu ezkorrena jarri behar dago. Osa, kalkulu egiteko, eta esan ediet, eta horre aztertzen behar dugu konstantea, bai, hauteskundetan mikoan, zein konsultaren hauteskundetan, etzegun mugimenduk eta beti porzentaiontan ibiltzen ginen, hor duen. Kontutan hartu da gainera... Galderatzen, urriaren baterako ditutado erreferendum bat, izango ezen arrekonozitua eta izango ezen alegala,
hartzeko presto zaude, eta paiezko bantzuten inkesta hortan, eguneko bilan zazpik, eta bilita zazpik inbarruan, eguneko bilan zazpik ematen zuen. Baina, bada. Baina mostrezko ze fida garrigoa da azkenen konstantatzea hauteskundeen eta guzultaren maitzak eta zentu hortan bueno, gu kalkulatzen gara nolait ere ez zegoela oso... Horre justu kalkulatzen zenuten, berroita marra? Bilakara da, bila azkena hauteskundetan aztertuzkeo parte hartzea eta zeinek bota da, hau da, Jos Pelsik eta Kupen botuak zenbatuz gero konstantea da, kopurua. Bai, eta gauzat ari gara esaten, badirudi eta komunikabidetan, eta ez da egite Euskal Herritikan jarraitzen gaituztenok, nik usteet ere mezua hori izan dela, ez? Nola baita aurreko astean, egun zehat batean gertatu zen zerbait, baina gaur bertan ere estatuaren jazarpena jarraitzen du, eta guztiz bortitza da. Eta enaiz ni izango estatua demokratikoa ez dela esango duena, ze teknikoki hori ez litzateke guztiz zuhurra izango, baina hori esan da ere hartu dituen erabakiak giza eskubideen eta eskubide zibilen aurka daudela oso agerikoa, beraz, ez da harritzekoa ere bilakaera hori gertatu izana, eta independentziaren alde edo aurka egotearen diskursoa edo logika hori hautsi izana, eta orain erreferendumaren alde egotea, eta hor bai esango nuke, erreferendumaren alderantz joan diren asko, eta orain arte baztertu, euren burua erreferendumtatik baztertu zuten askok, erreferendumari baietz esango diote, baina nik esango nuke independentziare ere baietz esango diote. Usteena, baino, neurri handiago batean. Azorren behatzen neurretik, bai Rajoy eta bai Izan Santa Mariak izan zuten, ez da buskatuko, eta buskatu intzen. Buskatu intzen, normaltasun ondia. Orain zaten ere dira, ez da buskatuko, baina orain ekarrituzte poliziak, dauden eta zauden polizia barzileak, eta infanteria osoa ekarrute redikuloite daño ferri... Oso divertigarria da ikustet, txelko hori. Eta gero, ikustet da, sormen handia daula Katalunian, eta oso hori buelte maten. Bai, zu barria, bai. Kataluniako, daun bideok, dio musikalak, bestelako bideok, eta gero egiten diren WhatsAppen, tan baratzen diren horiak, emetan faktori osoa. Bai, bai, bai. Dau sortzari ikusten da badalaki, Iezak idoi lariak eta bado tradizio bat hemen antzerkian zinean da. Baina hori, botatu eta berriro egora gorrera, oso zaila okar Rajoyk esatea toleratzea horien buzkatzea ez? Rajoy ari da, zuen ustez baitare, ari da, bat, konbizioz eta Espainia bat delako eta undia delako eta ekaragarri delako, baina baitare, dauzkan ustelkeriak ez horretapatzeko, indarre, Espainiako barre politikaren klabetan ari desaten, indarra erakutsiko dut. Berreskuratuko dute indarra erakutsiz ustelkeriatik aldu dudana eta hortan ahi balin bada terrigorrez debekatu behar du, galazi behar du indarrez. Baina hori ara balitz, nik esango nuke nahiko irakurketa torpea dela, ze azkenean geroz eta indarkeria gehiago bultzatu, geroz eta apoio babes gutxiago edukiko du Espainiako legebiltzarrean. Eta zentzu horretan, nik orain txibertan gertuago ikusten dut zentsura mozio bat, duela hilabete terdi baino. Eta hor Euskal Herri Jeltzaleak ere bere posizionamendua egin du edo badirudi egiten ari dela. Beraz, estrategia hori balitz, hau da, Rajoy arituko balitz orain nolabait egoera alden gehiena tentsionatzen, eta aldena baino askoz gehiago tentsionatzen esango nuke, pentsatuz horrek bultzatuko duela nolabait Espainiko bozkatzaileak berari babesa ematea, Espainiko batasuna mantentzeagatik, eta nolabait ustelkeria kasurik egin gabe, ba, irakurketa nahiko kaskarra dela esango nuke, ze ez dezagunaztu Espainiko gizarte zibila ere beste logika batzuetan eta beste tempo batzuekin, baina eraldatzen ere badijoa. Eraldatzen ari dijoa, zen puntoraino, ze ikusi dugu Valentzen, Madrilen, mobilizazioak eta txikiak esan dit, eta konparatu hori 2010-en zegoen antikatalanismoarekin eta aste baten nola bulta mantzain horri ez. Nik uste Rajoyk baduzkela hiru elementu edo hiru presio oso bortitz, ez? Eta bere erabaki politikoak nire uste ziru presio hien normaliteko sintese direla. Ez alde bat egite duke Etxebarruko presioa. Oso gorra, esaten diona, referendum hori izan daiteke gertatu, Bikuña Gizea Katalanekin, hartu Puigdemont eta sartu eta giltzaperatu ja. Eta presio hori erreala da. Eta berak hori mai gainen dauke. Bestalde dauke, Anderrek ondo esaten duen bezala, perspektiba politiko baten mehatxua Madrilen. Eta hori errela da ere bai. Eta ikusiko dugu bitik aurra zegertatu diteken, baina nik usteet, bera isolamendu politikoaren beldur da. Eta isolamendu politiko hori etorri diteke, igandeak gauzak edo emaitza txukuna baldin bada.
Zeren, emaitza txukun batek aktibatuko du, nire ustez, hirugarren elementu edo presio elementu hori eta da nazioartea. Eta zentzu hortan, beran nola betere jokatzen du guztiak postu nahien, edo bentsat etxe barrukoak postu nahi, baino kanpokoak gehi beldurtu gabe. Eta zentzu hortan, nik alari uste dut, guzti horren balantzea dela, bera saiatuko da batean, nola betere referenduma txaputa bat izan dadin, ahalik eta elementu gehien egon ditezken bozkak ezin zen batu izateko, diskurso baten gut esan ez, ezin dokontuten hartu maitza hori zeren hainbeste eskolatan ez duzut egin, hainbeste herritan ez da posibilizan, eta horreta barrez. Eta ne ustez bere estrategi ganden izango dela alden urren estopatu. Baina ez da posibilizan, interra erabiltzen dutelako, zen bestela Katalan askoren determinazio erakia egun hortan bateko udaletxera edo berden lekura eta bote emateko ikaragarri da. Baina erabiliko dute indarra ne ustez. Neneko zirko zen dut erabiliko dutela. Katalunia herriaren erantzunaren baita nongo da. Osea, nik uste dut, eta hemen adibidez ja antolakuntza aldetik ja esan dago, zer egin behar dugun, goizetik eskola joan, eta boka diberaman, eta urbotei eraman, eta erresistentzaien egin onguztin. Osea, lozako ez esperatik? Batean batek eraman godu, ziur izan batean batek eraman godu, ez? Eta zentzu hortan da nola bitere, jakinik polizatorriko dela eskola iztea edo prezintua irekia izan ez dati nola bitere indarrakitea, ba hor jendean dana baldin badago, ba nola bitere pentsatzakoa da ez garela sartuko enfrentazio polizial baten. Baino, hainbat lekutan agian ez da jendeneko gongo, edo ez bakarrik hori, agian guizeko zortzitan bai hongo da jende asko, baino zeinik esaten dugu guizeko zazpietan eto horri eta tesontziak beteta regisatuta eramaten dituzela, ez. Eta zen zortan nik uste dut bereik saiatuko dira dena, baino zorionez ere beste partetik nik uste dut oso ondo pentsatu da dagoela eta oso harrituta nago hortaz oso ondo pentsatuta duela trante bat guztiak, ez. Maten du gainera, bueno, horrein modan dago zatea A, B, Z, eta zetan iosoa pasatzen eta gero matrikulatan bezala izango ez A, B, eta... Ba, prozesu guztiuntan askotan esaten zen, guretzen ez, hasi zanen eta plan B, eta plan B, eta plan B zintzen, ez? Eta benik usi dugu ez plan B, baizik eta C, eta D, eta F, eta... Zure guztu zu, Ander, zure guztu zuen iziko dira interpoliziala... Ondo zioen antzera, nik uste dut izango dela jendeak hartzen duen jarreraren arabera, baina edo nola ere nik uste dut. Jendearen arrera horrezku zilitek izango dela. Oso pazifikoa. Bai, pazifikoa, baina gainera jende asko. Bai, horregatik nik uste dut. Eta udaletxea inguratuta, eta berren launan egun osoa... Azkenan, umeak eskolan jolasten da... Irudia hori izango da ez, gizarte oso mobilizatu bat erakundeen babesarekin, euren eskubide demokratikoa gauzatu nahian. Eta horren aurreko irudia izango da, eskola, mulatoi edo dena delako hauteskunde tokiak, poliziez inguratuak, eta irudi hori bozkatu ez arren, dagoeneko nahiko potente izango litzateke, esateko hau ez dihoa inora, eta bide hortatik ezin duzu jarraitu. Eta hor nazio bat, bueno, demagun, Europar Batasuna batez ere, papera zein izango den, nik uste gakoa horregongo dela zentzu askoren batean, ze azkenean Katalan hiritarrak hiritar europarrak dira. Eta zentzu horretan euren eskubideak murrizten baldin badira, diskurso hau, son asuntos internos de los estados, nolabait mugatua da, horrek, bale, ulertzekoa da, logika hori egotea, baina logika hori Europar Batasuneko hiritar batzuen aurka dijoanean, momenturen batean eutxiko da. Katalunia ez da beste Europako regio txiki bat, nazioarteko mapan Katalunia ez da Kosovo. Katalunia zuen alde dauna da, Europan ezaguna dela, Barcelona oso hiri referentziala daukak futbol klub bat oso ezaguna dena mundu osoan, eta milioik jarretzaile ditu horrek zuen alde jokitzen du asko nazioarteko taula horretan gauzak erabiltze hor duenez. Prozesu honetan, herritarren interraz gain eta determinez ez gain, Europaren esku hartzean dago bukarako esperantza. Estrategia da, eraman dezagun hau, jakindat bidean sufritu duten dela, eraman dezagun hau, egoera batea, zeinetan Europak esango dio, ja, Espainiari, hau, ezin da, honek ezin du horrela segi, eta saietu zaitez, hau, eusaz, konpontzatzu hau, parametro normaletan, referendum, legal, adostu, eta estandar, batin bidez, hori da estrategiaren... Nik uste dut, bainetz, nik uste dut azken finean, igande gauean behar dugun arrazkia eta maitza, ez da izango hauteslegoen edo Kataluniakoaren 70%-en parte hartzea zeren teknikoki ezin izango dugu parte hartu 70%-ak. Orduan behar dugun nolabait ere berria da
baldintza hauek kontuten hartuta hainbeste jende bozkatu du. Eta horrek bai ematen du aditzera, batek ze jarri izan duen, eta bestek ze determinazio erakutsi duen, ez? Eta horretek aurrean bai uste dut, beste fase baten sartuko gara. Fase baten ez motza, baizik eta nire ustez egutegien luzea izango dena, eta fase hortan nik uste dut Europar Batasunetik, ez bakarrik Europar Batasunetik, baina diplomaziatik egon ditezken, zeharkako influentzik eta eraginak, eta Rajoy berak Madrilen orain arte alde izan dituen sektore batzuk izan dezaketen sektore aldaketari bai, horrek eramango duela nola betere ez aian Rajoy, baina bai PP nola betere berplantatzea estrategia Katalunian. Eta nire ustez horrek ireki lezake agian ateren bat, bintzat mailen eseri eta negoziazurako. Eta zez gini dezake negoziazio hartan, bueltatu egitezke berri loitun fiskalera, bueltatuko lirateke egitun fiskalera, zapatu fase horiek jende askorentzat pasatado, lan fase hori erretu bai, dago. Egia da, baina berreskuratu ezagun lehen esan dago zerbait. Rajoy dago presionatuta batasun politikoarekin. Eta batasun politikoa usteko nolabait ere, erabakitzeko eskubideak batu egin du politikoki herri hau. Berri zer plantatzen malin badu erreforma konstituzional baten gaia, batasun politikori hautsi egiteke. Zer, agia baten batek itxarupena duzke gure indik hortan. Eta hori izan diteke nolabait austura elementu bat. Eta izan diteke estrategia, ustezu, pitzatzea dagoen batasun. Edo hori, edo bitik aurrea, aurreikusita dagoen bezala, Puigdemont eta gainontzekoak urratsak ematen hasten baldin bai dira, fisikoki hartu eta giltzaperatu inbertitu. Zeren, esana da zer egin behar duten. Hauteskunde konstituzionalak egingo dute, parlamentu konstituzionala, hori nolabait ere geratu inbertitu. Izan dituek inderrabilita edo politika erabilita. Eta nire ustez, orain zaidan sinistea, baina nire ustez begarren aukera egingo du. Nazioartean ere, nazioartareko ez daiten zailo tortze ez. Zalet, esperantza izaleteke nazioarteko baten behartuko dula. Bruselasek behartuko non baten, kantzilerin hausia, bosei kantzilerin hausia, gure pako behartuko dela Rajoy estrategia aldatzera, eta parametro normaletan erabatea, baina egia esan, horien reakzio normalen oso berantiarra izaten da, beti izatea diplomazia kondar semarra dela, ez dutela respublik hartzen, are gutxia gorendik, Espainiaren kasuan, herri nazioagoek, Espainiaren kasuan, estatuagoek, ba, Espainiak bau bere garrantzia Europan ez. Sartu liteke Katalunia bere hipotezirik onenean limbo diplomatiko batean urrengo bost urte segi urratsak ematen. Ez zara estatu bat oraindik segitzen duzu goza batzutarako Espainiarra izaten, baina bazoaz pixkanaka ateratzen urrengo marko honetatik. Eta transizio, nik limbo diplomatiko entzien duten transizio batean liteke. Niri hor, urte batzutako edo... Transizio egoera horretan beldurtuko nindukena da, Mariano Rajoy jarraituko balu estatua lideratzen, estatuak eduki dezaken reakzioa izan daitekela guztiz oraindikan txarragoa edo gehiagikeri gehiagorekin, ez? Eta zentzu horretan ez da gizten bateraino jasangarria izan daitekeen horrelako transizio periodo luze bat. Nik hor bai esango nuke, generalitateak ez dakiz erabaki hartuko duen bian, ikusi beharko da ze partaidetza egon den, partaidetza bajua baldin bada, irudia oso argia izango da, zergatik izan den partaidetza bajua, zen ikuste oso agerikoa dela, parte hartu nahi duen jendea izugarrizko handia izango dela, baina partaidetza bajua baldin bada, oso zaila ikusiko nuke nolabait formalki neurtu gabe zein den independentziak, edo independentziak duen babesa, babes askoz ere zabalago hori Rajoyen reakzioaren ondoren, oso zaila ikusten dut nolabait hori kuantitatiboki formalki neurtu gabe nola lortu alko litzateken zilegitasuna nazioartean prozesu hori jasateko epe luzean. Egia da gizarteak asko bultzatzen duela. Agian interesgarriagoa litzateke hauteskundeak deitzea eta plantxa oraindik zabalago batean joatea eta orduan bai jan neurtuta 160%-aren babesa dukazula, ba orduan bai bidea aurrera jarraitzea. Baina Torko Barkori irateke lehen aipatu ditugun Kasalinezik spot austea, za estatu zuren plantxa zabalago bat, izan lehetzake Just Policy eta CUP eta berriren bat. Asko esaten ari dira berriren bat. Eskolezik ez dura segituko urrengo atzeskontetan. Bueno, ala zirudien nola betere ya... Aldatzen edo, uste zuko dela elementok... Ez, nik uste dut asko aldatzen dira lagoza Katalunian eta... Eta oso azkar, eta baino egi eda nola betere azkeneko hilabetetan, bai ikusten zela nola betere aliantz hori hautsita bezala. Hori errelei, hori egizan. Ikertaliteke egoerak beharrak animatzean. Bai, noski. Baina, bueno, haibatu zen, porque tuen plantxa zabala hortan, sartu beharko leke Katalunia zik espotekoneko hogei oita marrori konsideratzen dena izaliteke lehintepritzaren zaleak, gehi
Zaredo, egoera gero eta okerrago da, orduan da, jente gehiago, bai. Jente gehiago pasako da batetio, ez da, ez? Bai. Transizio hori edo. Zerian, kontutan, euki, Andrek esaten duen bezala, hauteskunde autonomiko batzuta baldin bagoaz, zeren beste alterante berik ez dago kuantitatibuki datu irukitzeko, edo kasurik honen enean prozesu berrera duat hauteskunde konstituzional batzuk batzutara baldin bagoaz, horietan ere irabazin behar da. Eta hor garaipena ematen dizu Katalunia Sí que es Poten implikazioa eta aldeko implikazioa. Beraz hori diskursuan aliantzori mantendu behar da. Bai edo ez. Eta zentzu hortan, berak esan duen egin ere, garrantzi asko eman bat zebi gandekoari, zeren feste izateaz gain oso importantea da parte hartzea handi izatea. Zeren egia da, parte hartzea txiki baldin bada, asko holduko da, bitek aurrera generalitateak egiten duen diskursua. Era bat holduko da, baina ordea, euneko berrogeita hamarra gainditzen baldin badugu egoera hauetan, hori da kriston garaipena Kataluniaren zat. Baina posible da hori materialki gaur, nik gaur oso zaila ikusten. Bai, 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 oso zaila ikusten dut, euneko berrogeita hamarra bozkatzea iristen. Oso zaila, baina ikusteka dago zein izango da bere erantzuna, nuen joko duten, zen punturaino. Jarri egite zen, hipotesi txarrenean. Polizialki debekatu dute, ez leku dutzita, baina leku eskatuan bai, esatzea gainean konzentratu egutela hiri nagusian, ez, azkenen botu hor dago, hori, erre txikiagotan erresako da eskatzea, eta hemen, eta ondiagotan erantzik dute hildi aldetik. Egoera itxarrenean, ezen izan bada behar bezala eskatu, eta ze bidartu egitu gara egitetek, alde bakarreko independentziaren deklarazioa, edo indibetzea alde bakarreko deklarazioa, edo hor bada eguti behar jarretan esatuna hiru hilabete barru hauteskundeak, Plan F edo plan G, horrezke besta. Nik uste dut izan ditek laukera bat oso faktible hauteskundeak deitzea eta neurtzea kuantitatiboki izan den bakoitzaren indarra. Planteamendu garbi batekin, eta bez, urrengo gunean zer egingo den oso garbi azalduta. Baina hori irailaren oita zazpian, ez da etapa hori ja pasata? Irailaren oita zazpi hartan garbi joan zen konvergentzia independentziaren alde, fio independentziaren alde, bora bakatu, Junts per Catalunya joan zen garbi, mundu zipazek izan zen pozkatzen, ez da barrizkoa berriro joateko eta partara eta berriro astea eta partan beste referendum bat proposatzen eskatzen. Bai, agian bai, baino etapa berrionek aldatu dezakena da parlamentuko komposizioa. Eta zentzurtan Katalunia Sí que es Pot alde balin bokazu gehiengoa beste bada, eta handakazun indarra eta legitimidea beste bada. Eta gero batez ere, alternatiban kustioa da. Ez balin baduzu deskunden prozesu bat egiten, alde dui batera gombar duzu, eta alde batez egin. Eta gaur egun zelantzagarria da, batez ere ja, bueno, PDKateko esan dutelako adibidez, horretan ez dutela sinisten, baldin, ez baldin badago lehen debiziko datu kontetituko bat, frogatzen duena herri honen gehiengoak hori nahi duela, ez da, kupor horren alde dago, eta eskerrak, pintzatuko da, bagian baietz ezakit. Baina zentu hortan, batasun politikoa zabalien badago alternatibo horren inguran, bertan bera, utzi behar dugu alternatibo hori, eta nik uste dut, azkenean, egia da nola bete errepikatzea litzateke hauteskundak ditzea, baina, bueno, hauteskunde horrek bai eman dezakete beste parlamentu bat eta beste konpromiso batzuk. Eta ez ezagun aztu ere, irailaren 27ko hauteskunde haietan, egia da Junts pel Sí eta CUPek nola bait plebiszitario tankera hori eman nahi ziotela hauteskundei, baina ez da bai da etzen nola bait polarizatu egon baiezkoen eta aldezkoen eta aurkakoen artean. Azken finean, Katalunia Sí que es Potek zeukan diskurso oso ambigua, referenduma adostu nahi zutela zioten, independentzia bai edo ez, ez da bai dan sartzen zirenean erabakiko zutela, eta bar, hau da, ez ezagun hartu, irailaren 27an egon ziren emaitzak, nola bait, plebiszito baten bueno, erakusgarri gisa, ze ez ziren estriktu zentzu plebiszitarioak izan, alde batek plebiszitariotzat edukina izan arren. Baina, bueno, irakurketa hori eman zitzaio, ez? Oposizioko sokarbitzu delako bat-inpati bestearen aldeko. Aldeko, baina beste aldean, eta hor jokoa ere esan hori da, ez? Aurkakoen artean 137 bat badago, aldekoen artean 148 bat, baina hor beste amalgama hori ez dago argi. Berriz hauteskundeak deituko alira, hor bai ez legoke tarterik erabakirik ez hartzeko. Baina hauteskunde hori deitu horretik estrategi aldetik test bat inbergo litzateke gaur egun Katalunia Sí que es Pot mundu hortan daun jendearekin ez, kalkulatzeko esan, zuk ezin duzu deitu hauteskundeak euk gabe seguro. Baina hori ikusten ari da, ez? Bai, pentsatzeko da ikusten ari dela. Nik uste dut azken astetan... Kolaborkateak baina konpromiso gehiago hartuko dute. Kolaborkatea jarri da perfilez, ez ditu eskolak utziko, udal instalazio ez ditutziko, udal funtzionariok ez ditu utziko, eta beak esan duena da, beak bota parte hartu gula errezen duen. Ulertzen dut oso boto kualitatibo izatea, oso garrantzitsu izatea proiektuaren txat,
Barcelonako orkate alde jartzen, eta... Eta ez bakarrik, hori gero kontuta hartu behar dugu ere, lehen aipatu dugun balizko aukera, Madrileko konposizioak eta Madrileko panorama politikoa aldatzen baldin bada, hemen Katalunian Sí que es Pot eta horren inguruan sortu nahi den alderdi berri hori, ba, agian tentazioak egu ditzazke pentsatzea, bere garaien PSK zuen postura berdin hartzenean, norbait ere, eraginkor izatearen Madrilen, eta horrek ematen dio diskurso politiko bat, indar politiko bat, ez agian tentazio egu ditzakete. Horretik esaten dut, zaila da hori ikustea zer gertatu litekeen, ez? Eta zaila nolabete pentsatzea zein izan daiteken agente bakoitzaren papera eta erabakia, baino ni ziur naiz nolabete igandeen emaitza ona lortzen baldin bada, oso zaila izango da batasun politiko hori austea eta nolabete ere bestelako diskurso bat. Eta emaitza ona espada lortzen ezin izan delako? Ez dut. Lehen ipatu ditugun atuzkondeiek? Nik uste alternatea gautxi daudela. Nik ez faktible ikusten, egun dagoen egoera ikusita, emaitza onak ez izatea, partaidetza ona ez izatea, bai, eta nik oso zaila ikusten dut partaidetza ona edo erakusgarria izatea, baina jendearen bestelako partaidetza izango da hain handia eta erakundetatik hain babestua, eta nik uste torko lauek ere, depende estatuak zer erantzun daukan, hor ere bere postura zein izango nik usteke dago, eta igandean ikusiko balira Bartzelonan polizia hiritarren aurka jazarpenak egiten, nik uste dut hor kolauek diskursoa mugitu beharko lukeela. Eta atzean daukan jendea, eta nik barneko jendea ezagutzen dut batzuk unibertsitate irakasleak direlako, asko independentista dira, Pitzarello beratik hasita, eta teniente alkalde da, ez da... Nor, bueno. Oso nitza da eta hor denetariko planteamenduak topatzen dira. Parlamento niko zuen nuen zebanak eta izan zuten diskusioan. Baina zer akusgarri da dagoeneko Koskubiela edo Rabel bezalako baten diskursoa mugimendu horretan. Desagertu indira zero. Hor nik uste ez dara ainera akusgarria eta zentzu horretan hauteskundeak dituko balira ikusiko litzateke diskurso horrek ja ez daukala gizartean jarraipenik. Baina gero ere politika bada, eta orduan politikak ere nolabete alderdik irabazin edute. Bai. Eta orduan hauteskundetan irabazin edute, eta hor aliantza berrik azalduko dira. Itzultzen gara promaren hasiera esan dugunean alderdun poerari izateko eta nire nolabete dira ez. Ez, baina horret, jo, esan dut hor, azkenen hauteskundeak dituko balira nolabete ere klabe plebiszitario baten ere, zilegi da pentsatzea alderdi guztiak pentsatuko dutela zein goberatu behar duen hori. Eta hor, ba, kolauren alderdi berri hau, taskarra harteko bularmena eta kupen harteko bularmena agian, tentazio bat izan liteke, pidekat bat baztertzeko, edo kontrakoa, edo agian nola betere Junts pel Síren esfortzu da replikatzen da, eta aurrek usten da, amakumareko esfortu izan behar dela, bestela hemen ezin dela zer egin ez. Orduan, hainbeste elementu da horrendik mei gainean ikusteko zerra da litekeen, interesaz da batean bukatzen. Puigdemont presidentak esan du, behaz dela berri horrezu. Behak eraman gula prozesor, eman du. Bidea, gerta liteke, egoera aldatu lako, eta Junts pel Sí ezen errepikatuko, baina igual errepikan liteke lako, Puigdemontek aldatzi iritzia. Asko aldatu behar lako, ja. Izatea presio bat erritarren partitik izateko horrein arte, bera da, arpegia, prozesoren arpegia azkeneko jurtu bortan. Asko aldatu behar luke beri diskursoa. Ieda ere, nik uste berak personalki jasan beharko ditu laurendik ere etorriko zizkionen bat zigor eta ondorio, eta horrek ere gu guztion gan eragin liteke aldaketa personal bat ez da, eta gian beraren gan ere eragin dezake aldaketa hori. Eta hori ikusteke dago, baina horren jebertan adibidez beha oso tematia eta oso garbi daukazula errepikatuko, baina ieda panoramak zenbaiteran jo aldatu daiteken eta berak ze ondori izan ditzazken horrek den aldatu ezak ere behar. Baliatuta zu zogertu zaudela Artur Mas, da zaudela Artur Mas lehendekari presidente horien gandik, nore ikusten duzu berak Espainiako legediaren arabera berain nahi laitutu dago eta gainera duka izun, oso izun kezkagarri oso ahondia, ordein du barra oso denbora gutxi barru. Uste duzu horrendik modu aktiboan eta gaina modu aktiboan lehen lerroan eta alderdia lideratzen horretik baukala ibilbide luze bat. Daukara ze legeen arteko eta legedin arteko talka horretan parlamentuko erabakiak iten duna da indargabetu bere kontratu den eloitazio, baina gero de facto parlamentu horren legeak abezatu, baina gero hori de facto horren amateak komplikatu da. Nik beha, Eleno... Ikusiko dugu horretik Artur Mas urrengo urtetan lideratzen, ko-lideratzen bestatzeko batera portatzen hau, aktiboan, ez? Bueno, aktibo beti dago, ebea, esan nire. Esan nire publikoan, lerroan, kargo publikoatek, instituzional batekin. Berak esan dut, nik uste, berak oso garri bedaukela baldin eta Katalunia Republika baldin bada.
Hau da, Katalunia autonomoan, berak ez du berriz ere inolako kudeatzaile paperik eduki nahi. Eta gainera ulertu behar dugu ere bere partidu... Baina, independente baliz bai. Bai, independente baliz bai. Hor, ba, bere figura eta beste batzuena prozesu guztien zehar balio bat izango dutenak, nik uste figurak aprobetxagarrik izan detezkela Kataluniaren zatez. Eta zentu hortan nik uste berak ez balin bat faso hortan ez duela parte hartu nahi. Batez ere, ulertu ere bere alderdi epedekat transizio sakon baten dago. Eta hor dut, bera lagundu baino agian oztopatu egiten du transizio hori, ez? Zeren azken finean gaztetu nahi dute alderdia, alderdi berri bat sortu, eta zentu hortan, ba bueno, aprobetxatzen da bere kapitala beste modu batean. Baina nik ez dut ikusten borroka politikoan berriz ere alderdien arteko borroka autonomikoan bintzik ez. Eta gai moduan da, ez. Nik esango nuke, nik hor bi pedekat ikusten ditut. Prusesan barne sartuta dagoen pedekat hau, eta horren erakusgarri Puigdemont litzateke, eta agia da oso temati dagoela berriz aurkeztuko ez dela, baina lehen aipatzen genuena ez, esate baterako badirudiko lauekin sintonia pertsonara nahiko txukuna daukala, eta hori agian pedekatek pentsa dezake hau aprobetxatu darko genuke, ikusteke dago. Eta gero bai, Republika deituko galitz, edo eratuko galitz, orduan bai, Artur Mas litzateke balio nabarmenena pedekat barnean, pentsatuz nolabait, eskerrak daukan bultzada hori nolabait frenatu beharko utela euren interesentzako. Puigdemont ekarritu zaituen, bueno, eta kete zautzen zeruten personalki lehenago. Ez, bueno, nien nukela referentzia alkate izanik. Baina gaina gure sektoreko kazetaria zen. Egia. Eta kazetaria da, eta nabaritzen zaio orain. El punto engaña está. Eta gero izan zen Agentzia Katalana Notiziaseko zuzendaria, inportuen zauturun. Ni harritu nahu diskursuan, harritu ninduen, lehenengo osoko bilkuretatik harritu ninduen diskursuan, harritu nahu egoera komplikatu zailak pasatu ditu, eta harritu nahu nola betere ze habilidade personala auki duen nola betere zui horiek beti mantentzeko. Politikoki ikusi KUP eta PDKaten arteko tirabirak aurrekontuen inguruan urterokoak ikusi ditugu. Eta berak beti izan du abilezia zegokion personalekin hitz egiteko, zegokion emaitza lortzeko. Eta zentzu hortan eskertzekoa da abilez hori egitzea. Egiten zaion kritika nolabait da ba, alderdia nolabait alde batera utzi duela, ez? Eta zentzu hortan ba, ez duela nolabait ere alderdia ere bat lagundu prozesu guztion den. Baina nik uste dut ulertzeko dela. Berak ze funtzio zuken prozesu erikiko, ze egoera historikoa gauden, eta azkenean nik uste dut oraindik egiteke dauken guztiarekin eta esaten zuenean alde batera utzi dula zesan ez erabakia konsultatan edo karguak ez nik uste eta alderdi politiko bat indartzeko dauzken tresnetako bat da jende esanguratsua erabiltzea eta batetik beste erabiltzea eta pasatzea ezta oso solien hitz egin da eta Puigdemont ez du funtzio hori eduki alderdian eta zentzu hortan apur bat bakarek utzi ditu alderdikoak nolabait ere gorputz hori hartzen eta indorri hartzen ez baina horrepegatzen dut nik uste ularrarea ere bazela ez zure gustezu Ander nik esango nuke Kataluniako barne politikan oso aktibo potente bat topatu dugula niretzat ere nahiko harritzekoa izan zen ze ezagutzen nuen amiko presidenta izan dezkero eta Gironako alkate izan zenetikan baina orain ikusteke egokena da eta ez du bere burua berriz aurkeztuko hauteskundetara baina aurkeztuko balu eta berari tokatuko balitzaioke nolabait nazioartean eta hor sartuko diren negoziazio prozesuak lideratzea hor ikusteke dago ea bere perfila egokiena izango litzatekeen ala ez eta Eskoziaren kasuari begiratzen baldin badiogu hor Alex Salmond bat daukazu eta Nicola Sturgeon bat eta orain tokatzen ari zait Edinburgon bizitzea denboraldi batzutan eta argi esaten dutena Alex Salmond izan zen gure aktibo honena referendumaren deialdira iristeko eta referendumean baietza defendatzeko, baina Nicola Sturgeon adibidez Brexitaren inguruko tirabira horietan eta berriz zer referenduma ditu beharko balitz eta horrek dauzkan xehetasun guzti horiek kudeatzeko askoz ere perfila proposagoa da. Ez dakit Puigdemonten kasuan ez ote zaion hori pasatuko. Barne politikan oso lider sendoa agertu dela eta oso zintura oso malguarekin batzuekin eta besteekin hitz egiteko, baina gero kanporuntz atera berdenean hor ikusteke dago gaitasuna. Gero baina bizitzak ze buelta bat ditu, honen Alex Salmond izan zen lider bat, gaur egun, azkeneko atuzkotan entzun lortu guen misterrako izerreko eta kanpoan, ze gobra den metzutan. Bai, politikan normalen zari gutxe bat ditu, egia da. Eta endarrek esatzen zuen hilduaren adibidez, Junkeras bai ikusten da perfil bat agian proposagoa hortarako. Adibidez,
ikusten zaio ba Madrila joten denen nola betere elkarrizketarako beste bilezi baduke, beste izateko modu bate bai, ez da zentzurtan agian baino aukeraz bai zanetekela beste hobeto bete dezake funtzio hori, Puigdemont ikusten nola betere, eta generalitateak hori batzen orain, lehen dakari bat ematia, jarretuko zuena, urratxe zurratx, beldurri gabe, eta edo zara gozak somituta. Eta horrelako perfilak topatzea ere ez da erresa, eh? Eta Puigdemont hori eskaini du. Ez dezagun, ez gaitezen aztu, ez dezagun aztu, aste batzu barru, imputazio prozesua segituko dula, bera, gobernu osorena, eta parlamentuko maiko bozkide dena, bai, bai. Forkal presidentarena, beraz, beraz. Hori da kontuten hartu behar dugun beste goza bat, hemen jendeak urtez urte milioika personatera dira kalera, baina prozesu bat, horrelako prozesu bat ez duzu burutzen, ez balen baukazu mila persona prest, bere gain zigorrak hartu, eta zigor ekonomikoak eta kargu zigorrak hartzeko, eta hemen mila persona dute. Alkatak direla eta jenetek goi karguak direla eta barrekoak, bota, mila persoen inguru. Eta hori txalotzeko da. Eta horietako askok badakite lana galduko duela eta ezin izango direla aurkeztu. Eta nik hori ikusi nuen garbi, alkate zazpirona eta goi alkate horiek esan zutenean berdin ditzer zertin duguzun, nik kargua galduko dut, baino egin behar dut. Hor ikusten duzu konpromesu bat eta horrek ere jendea banimatu eta bultzatu egiten du. Eta hor ikusten duzu ere estatuaren estrategia disparate bat dela. Azkenean zazpireun alkate zari garenean zazpireun alkate. Eta zazpireun alkate malautik, ez zazpireun alkate hogeita guz milate. Eta dira gizarte gertukoenaren ordezkariak eta horren aurka joateak jendearen duintasunari egiten dion mina eta bortxa, nik uste hori da gehien bat neurtu ez dutena. Bukatu horrek hau, zeitu genuke egun osoa eta bata bitarte. Ez baldin bada inor sartzen. Batean izako ditu zeu, hemen gure ginote baina goza bai. Garatxo izaten. Bai. Eskerrik asko Martina Muru, zuri. Beste bintu ginoteatik, eskerrik asko zuri, Ander Errazti gure ginoteatik, eta eskerrik asko zuri ere, gure gorko itzordura etortzatik, zeituko du beti ezaba analizatzen errealitatea, Kataluniko errealitatea oso aldakorra duen batetik bestera, eta astelenean, urriaren bataren ondoren, ingo dugu beste mainburat, emetik berdatik, Barcelonatik, betere bilagueko taldearen laguntza eskerratzen, esker gaitzarekin. Eskerrik asko, eta horrek barte. Esker. Ahon.